Zara bilduko izeneko kantu bat idatzen da. Eta horrela, 200 kantu baino gehiago idatzi ditut. Zeinek esango zidan niri. Euskal Herriko txapelketan, finalean kantatuko nuenik Barakaldon bek horretan 15.000 personen aurrean. Ez nituen etzi eta etxi bereizten. Egun batean erabaki nuen, nire buruak euskaraz funtzionatu bat zuela. Eta nola lortzen da hori beste hizkuntza batean funtzionatzen badu automatikoki. Oso zaila da, hori aldatzen. Nire helburua zen ametsetan euskaraz egitea. Pentsatzen duen ametsetan euskaraz egiten bade, hori izango da froga edo seinalea, nire burua nik erabaki gabe euskaraz funtzionatzen duen. Eta ametsetan ez duzuzuk ezer erabakitzen. Ez zu erabakitzen ze hizkuntzetan hitz egin edo zeinekin ligatzen dezun ere, ametsetan, ez da? Eta insistitzen, lortu nuen nire burua automatikoki euskaraz pentsatzea. Ordutik esaten dut euskara niretzat direla betaurrekoak bezala. Nik orain dena euskaraz ikusten dut. Automatikoki pentsatu gabe. Nik ikusten dut aurki huts bat. Ez dut ikusten una silla vacía. Ikusten ditut neskak, ez ditut ikusten txikaz. Dena neskaz edate, ez da? Irabazte dena. Joder. Eta ikusten ditut mendiak, ez ditut ikusten montañas edo montes. Horraitik esaten dut, euskara niretzat direla mundua ikusteko eta bizitza ikusteko betaurrekoa. Nire sentimentuen kodigoa euskaraz da, nik ez da sentitzen. Me quiero. Sentitzen dut maite nau. Bueno, lortu nuen hori eta horri esker, euskara bihurtu da, nire, dena, nire hizkuntza da, eguneroko bizitzan hitz egiten dudana, 2 alaba ditut ere bai, noski beraiekin euskaraz egiten dut. Eta horrez gain, nire lan tresna da, euskara. Egiten ditudan lan guztiak euskaraz egiten ditu. Eta euskaraz egiten ditudalako lortu dut gauza asko. Gazteleraz egingo banitu, dakizu zenbat milioi personak egiten dituzten liburuak eta kantuak eta denetarik gazteleraz. Euskaraz oso gutxi dira. Eta euskaraz leku bat egitea errezagoa da. Euskara bakarra da munduan. Gu bakarrik egiten dugu euskaraz munduan. Guk ez dugu egiten, dinosaurian bezala desagertuko da. Guk bakarrik egiten dugu. Zerbait dira berezia. Ez da besteak baino hobea, ez da politagoa ere. Baina guk gehiago maite dugu. Orduan euskaraz egin ditut pelikulak, joan nintzen Kanadara espedizio bat egitea, Indio Norteamerikarekin, Euskal Bale arrantzaleak ibiltzen ziren bideetatik txalupa txiki batean arraunean 2000 kilometro, eta euskaraz egin duen dokumentala eta euskaraz egin duen liburua. Euskaraz hitz egiten zuten Indio Norteamerikakoak lehenengo hizkuntza europeoa euskara izan zen. Euskal Bale arrantzaleekin ikasita. 100 urte baino gehiago pasa zuten euskara erabiltzen indioek. Euskaraz egin ditut, nire familiaren bizitza kontatu dut, Extremaduratik etorri, eta nola integratzen diren Euskal Herrian, eta azkenean, lehenengo biloba, ni ume txiki bat, liburuan, euskalduna da, ez da. Inoiz ez zen kontatu holako familia baten historia euskaraz. Nahi nuen euskaldunek jakitea kanpotik etorri eta integratzea posible dela eta jende asko egiten duela esfortzu handi bat integratzeko eta lortzen dugula euskaldunak bihurtzea. Novela hori euskaraz dago idatzia, Herri Omundo dauka
izena, baina euskera ez dago idatzia. Zeinek esango zidan niri, euskerak emango zidanik hainbeste gauza. Gaur, arrasatera etorri eta zuei hitz egitera ino. Egin dudan azkenengo gauza bizitza, hauxe da. Orain arte, nork esango zidan, zu bezalakoan nintzenean, hau kontatzen hasiko nintzenik norbaiti, ez da? Itxialdiaren egun hauetan, bukatzen zibarko naiz, itxialdiaren hauetan pentsatu nuen. Lehenengo egunean, etxean sartuta, ikusten hasi nintzen mundu osoan kantanteak eta hasi zirela online kantu bat abesten, edo kontzertua egiten, edo YouTubetik, edo Instagrametik, eta zaten, zer egin dezaket, nire etxetik atera gabe, jendeari laguntzeko. Zer egin dezaket? Nik bertsoak egiten dakit. Orduan egingo ditut bertsoak, itxialdian dagoen jendearentzat. Isolamentuak buskatuko duten bertsoak. Eta hasi nintzen Twitterren jarri nuen, nire Twitter kontuan jarri nuen, prest nengoela voluntarioki bertsoak egiteko jendearentzat, eta berehala hasi zen jende pilo bat bertsoak eskatzen. Isolamenduaren bertsoak jarri nien. Eta isolamendu jolasa eginez. Eta orduan jendeak kontatzen zizkidan, zeinentzat nahi zuten bertsoa ematea, eta kontatzen zizkidan jendearen historiak. Nere aitonarentzat nahi dut zen, 20 egun goaz ikusi gabe, eta bakarri dago residentzia batean. Eta datorren astean bere urte betetzea da. Eta ezin diogu oparirik eman, bere bilobak ezingo ditu ikusi, eta nahiko triste dago. Eta zure bertso bat bidaliko bagenio, postu egingo litzateke. Edo nire arreba aurdun dago, eta Madrilen bizi da. Eta laizter izango du umea, baina ezingo gara joan, ezingo dugu umea hartu, ezingo dugu arreba besarkatu, ezingo dugu ikusi, auskalo du izarte, isolamentua gaitik. Eta triste dago arreba, ez da bere ametxetako aurdunaldia bildurrez dago gainera kontagiatzeko, umea barruan daukalako, eta bertso bat egingo bazenio. Edo gure izeko ospitalean egiten du lan, garbitegian erropa garbitzen, gaixoen erropa, bildurra handia pasatzen ari da kontagiatzeko. Egingo bazenio bertso bat. Eta horrela egin ditut ia 300 bertso. Eta zer sentitu dut? Sentitu dut umetan ikasi nuen hori, bertsotan egitea, izan daitekela tresna bat mundu aldatzeko ere bai. Eta izan daitekela modu bat jendeari laguntzeko ere bai. Ez bakarrik bertsoan edertasuna bilatzeko eta hizkuntza nola dominatzen duzun eratusteko edo estetikoki bakarrik erabiltzea literatura edo bertsoa. Sinisten dut bertso batek aldatu dezakela persona bat edo aldatu dezakela mundua ere bai. Orduan bukatzeko kantatuko dizkizuet, oraindik inoiz kantatu ez ditudan 2 bertso, ni sinisten dudalako 11 urtekin zure bezala hasi nintzenean, honaino iritsi naiz, idazteari esker, kantatzeari esker, eta orain egoera berezi eta arraro honetan, eta jende askorentzat hain gogorra izan dena eta dena, nire bertsoa jaso dituzten 282 personetatik 6 hil dira. Jon Koldo irakurri zuen zure bertsoa, kriston posa eman zion eta eskerrak emateko esan zigun, atzo hil da. Horrela, ezta? Sentitu dut funtzio bat daukadala munduan idazteari esker edo honi esker.